Aste nagusiaren azken eguna bertan da eta gozatzeko aukera ere izango da egun honetan. Gaurkoan, Kaskagorrin erromeria izango da eta dantzatuz eta kantatuz konpartzak agurre esango dio aste nagusi honi. Ondoren gauean zu artifizialen ostean, marijaia bertatik igaroko da eta errea izango da. Bertan, bilbotar eta bizkaitar guztiek agurre esango diote aurtengo aste nagusiari. Gure aldetik bakarrik gelditzen da eskerrik asko esatea. Hamaika telebistarekin aste nagusia jarraitzeagatik eta gurekin batera aste honetan zehar ibilbide osoa egiteagatik. Agur eta ondo pasa. ¡Hola, Bilbo! ¡Viva aste nagusia! ¡Hola, marijaia! Abuztuak 20 igandea, hementxe gaude, goizeko 11 kaldera dira, Santutxuko Zabalbide kalean Goitibera jaitziera hastear da, partaideak prest daude, publiko ere prest dago, eta umentzako jolas bat bezala hasi zena, gaur egun Euskal Herriko herri kirol bat bilakatu da. Kultura lurra zua eta ura, gizartion arteko lotura, ere zala natura, aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera, pausorik auzo, gaztarion mota pago, estruktura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago, aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, pausorik auzo, gaztarion mota pago, estruktura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu. Bueno, eta noiztik egiten da Goitiberen jaitsieraren ekintza hau? Hau da laugarren opena, antzinean bai egiten zala Bilboko jaietan jeitziera, baina orain dela 4 urte errekuperatu genuen berriro, nahi genuen hori pixka bat, Bilboko Goitibera tipikoa bultzatza pixka bat, eta urtero partaide gehiago daude, eta aurten adibidez dago beste kategoria bat gehiago, deitzen dela herrikoa, la popular, pixka bat jendea igual ez dena profesionala, baina animatua jeizteko eta horrela. Oso ondo. Eta zelan funtzionatzen du ekintza honek? Zelan doa Goitiberaren
behin jaisten dira, birritan. Bueno, oraintxe bertan egin dute lehenengo probaz, beraiek begeratze bere bai zelan dagoen karretera eta horrela, eta dira bi manga. Lehenengoa orain itxiko dira, eta gero bigarrena. Bietatik hartzen da denbora oberena, eta hor kalkulatzen da, eta irabazleak hor erabakitzen dira. Eta jakin izan dugu baita ekintza berri bat egin duzuela aurten, Goitibera tailerra edo lako zerbait. Zelan joan da, zer egin duzu bertan? Bai, nahi genuen pizkat ere bai ez, aurrei pizkat hori bultzatzeko Goitibera tipikoa eta horrela, eta beraiek ere bai parte hartzeko, egin dugu Goitibera tailer hori, eta 8-9 partaide egon dira, pizka guk, nengo urtea denez, igual, porque gehiago promoziatu behar genuen, baina, gutxienez proba bat egiteko, eta, egin dute beraien Goitibera, lasotxo bat eduki dugu rodeamentuekin, txarter erosi ditugu, baina, horrelakoak gara Bilboko konpartzetan, baina, egin dute Goitibera, eta, aste honetan emango diogu bakoitzari bere rodeamentua jartzeko, Erdi mailako gizon zartuak, ezin parekatu harridura, violentzia daien dibertsioa, dena eskura dute memokoak. Adin txikiko gildera hundiak, detestastatzen indarkeria. Zenbat denbora darmazu hau egiten, Maiz? Aurten ja 7 urte. Eta nola hasi zinen honetan? Nire nahi hasi zen bajatzen, gero anima nintzani eta hemen jarraitzen dut, 10 urteekin. Eta, ikusi dugu nahiko neska gutxi goten diala olako frogetan, ezta? Zelan sentitzen zara emakume izan da eta Goitibera jaitxeran parte hartzen. Ni animauta, baina nik animatzen jebe bai beste neska danei. Ez dakiz eba, baina ez da ibilurra gaitxik edo ez da parte hartzen eta nik ez dati jait. Gaina kriston esperientzia, lagun pila itxozu. Eta lehiaketatan parte hartzen dozu, edo hobi bezala ite dozu, edo zelan doa Goitiberan mundu hau? Daukogu ekip izena daukan federakuntza bat, eta horritzen dira urtean igual 12 karrera edo, eta danetara juten gaz. Eta antolaue bai grupoan antolatzen dugu danak, eta hona Zelan joan jatzo horrek urteetan? Ondo, bastante ondo, gustora gainera. Urtebetze jaiartan, Harold Wisle soinuaz, konturatu zenean zuen bihotz mekanikoa, sentimendoz guztiz erdoian, hartzazue nahi dozoena, sistemak irabaz dezan. Zelan joan da esperientzia? Momentuz ondo, besta gatzen da, baina entrenamentuan hasi gara zuabe, baina burrota bat etor gara eta zelan amaitzen dugun. Eta zenbat denbora daramazue honetan parte hartzen? Gu bitxi egiz izan, laugarren karreria, hiru edo laugarren karreria batera jatzen garen eta, momentuz bari, batiko lesprobetan, bertan Goitibera akostumbero enbi gara, ikesin behar dugu beran trukoak eta nondeko zen, da guztiek eta Eta zelan hasi zineten Goitibera jaitxeratan parte hartzen? Zelan sartu zitzaizue gogo hau? Batiko histori zio, Gerniken 38 garren urte izen da Goitibera jaitxera bat izen dena eta guk beti txikitzetik ikusi izen dugu. Eta zaten, egun ematen korri behar dugu eta hain behar da bat. Zaten, hain dugu Goitibera bat eta baina horretzen ez. Eta norterako segiko dugu. Autopsia bat egiten, ospitalian utz nazaten, eskatuko dut behin berriro gaztaro zartzaro.
kondatzen gaitu, bosgarren urtian higaz jarri Kan Carlos, Madrilko bidian bultza zuten atzera. Arratsaldeon hemen gaude Ikurriñaren omenaldian, Txori Barroteko konpartzakide batekin, zer egingo duzue gaur? Konpartza bakoitzeko bi ordezkari etorri gara, eta batzuk Ikurriñari aurrezkoa dantzatuko diote, eta beste batzuk antortza batekin. Hau etortzen da, berez, aste nagusia hasi zanean, gaurko eguna ezaguna zan, como el Día de las Banderas. Orduan hortik, Bilboko konpartzakek erantzunkizuna hartu zuen, Ikurriñari omenaldia egitea gure ikurra delako eta guretzako errepresentatzen gaituelako. Eta urtero ondo ateratzen da? Noizbait gertatu izan da? Bueno, beti dauz gauzak, ez da, adibidez kontrolatu ezin dan eguraldia eta lako gauzekin, beti kontu ibili behar zara, baina, bueno, bai, nire ustez ondo ateratzen da ekintza da. Agintari honenak preso daduzkate euskalduna izatian, du bakoitzak kalte tejeirota maroto, guztien alkate zer gizon hoietatik espera gentzake. Serio jarriz ordoa omenaldiarina, zenbat gertaera mendetan zehar, ta etortzekoak jakina, nondik gatozen ta noragoaz, hortxe gure alegina, gora Nafarroako kateak eta gora Ikurriña, triarai, larai, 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 eta gora Ikurriña. Provintzia hauetan beti bizikera den neketa. Hemen gaude bizizaleakeko gaizkarekin, Ikurriñaren omenaldian parte hartu duena, zer iruditu zaizu? Nire lehenengo aldia zen eta oso polita, azken finean gure simboloa den Ikurriña pixka goraipatzeko ekitaldi bat dela, eta uste dute, nigo oso gustura sentitu naiz eta posik. Eta zer tokatu zaizu egitea? Ni pentsatzen nuen hasiera batean Ikurriña bera eramango nuela, baina bengalatxo bat pistea tokatu zait, egin diogu pasiotxo bat Ikurriñari eta hori da egin dudana, eta horri bil naiz. Errepikatuko duzu? Ez dakit, hori datorren urtean ikusiko da. Niregatik ondo, niregatik errepikatuko nuke, bai. Izan da zerbait oso berezia. Uste dut aste nagusia jaierrikoia den legez, ere bai, gure simboloi nolabaiteko omenaldi bat eman behar diela, eta bai, niregatik errepikatuko nuke. Datorren urtean hemen nagoen. Eta ekarpenen bat, antolatzaientzat, aldatuko zenuken zerbait? Hombre, azken finean uste dute Ikurriñak ordezkatzen duela herri oso bat, eta nolabait uste dute horrelako ekitaldi batean argi utzi beharko litzateke Ikurriña gure herriaren simboloa dela, gure herriaren askatasunaiaren simboloa, eta igual beharra bada, argiago esan beharko genuke Ikurriña omentzen ari garenean gure herriaren askatasuna ere eskatzen ari garela. Orain haupitu hau konpartzako kide batekin topatu gara, zer egitea tokatu zaizu zuri? Engantzantza Ikurriña da gero igotzea. Urduri egon gara, momentu baten ez dalako igotzen, baina
ja igota dago behintzat, así que ondo. Zer iruditu zaizu ikurriñaren omenaldi hau? Bueno, oso polita, oso hunkigarria, hemen parte hartu dugu konpartza guztiak, agurra dantzatzen eta oso momentu polita. Aurreko urteetan egon izan zara? Bai, baina beti konpartza kide moduan. Eta zelan ikusten da txupinera izaten aldetik aurten? Berdin, baina Marijaian gertuagotik hori besterik gabe, baina berdin, bai. Bos negar egiteko Nunbait jaio ginen txapelketatzuen edo probatzuen gauz, berezi eda umeak egotea hemen bebai eguaz eta sukaldatzen, ez da? Bai, berezi betira, ez da? Aste gastronomikoa, astea beraiegaz eta ume txikigaz ikustea hor jolasten, ze nik uste du sukaldean jolasten hastea da hoberena, ez da? Da hori egiten ari dire. Barrezka hartzen gauzak da eskuak zikintzen, netxabe bai, ni nahi nuke egin horrela gauzak, ez da? Bai. Eta gero beste alde batetik, gaur da lehenengo egun gastronomikoa, patata saltza berdean, berezia da, plater berezi bat da, berria, eta bebai da garrantzitsue beste ideia batzuk jaso, eta olako platerrak guretzako garrantzitsue direnak kulturan egitea, ez da? Bai, horrela da, ziur, astea zabaltzen da, 7 egunik izango direk, da hasten gara plater vegetal bagetegaz, da nik uste dut inteligentea dela, ez da? Egitea plater popular bat, ze denok egin dezakegu patata batzuk saltzan, da ikusteko ia egin dezakegu bazkaldu sukaldean egotea, gauza gutxi gabe, ez da? Pata batzuk, ipuia, apurtxoet, da olioa, ikuste dut denok jan dezakegu, ez da? Bestela datorren platerak, txipiroiak, edo bizkaina, edo pilpilla, edo inkluso bustana gizatua dire saiak, da noiz behinka garestiak bebai, ez da? Da gaur platera egiten duguna da denontzat, ez da? Polita da. Gaur goizean entsalada egiten etorri zarea, ez da? Bai. Eta hasi egin duzu? Egin dugu entsalada bat, dauka tomate, lechuga, eta pimento gorria eta berdea. Eta gero goizean zehar hemen lotuko zarea? Bai, nire lagunekin eta emaitarekin ere bai. Zue gurasoak sukaldatzen dabe orduen? Ez, etxean daude gauza bat egin behar dute etxerako. Eta ondo pasa dozu entzala egiten? Bai, nire lagunekin ere bai eta oso ondo pasa dut. Aurten lehenengo biderrez da platerra huitzen dana, patata saltza berdien. Ez que, zu probokete zatoz, Ze mikrofonu berdeak zatoz. Hemen tranquila dago, Jogora, nator. Bai, bueno, esan orduan. Patata saltza berdian, bai, patata saltza berdian dauz orten. Lehenengo aldiz. Bueno, hau organizidire gure kontribuzio txikerragaz vegana. Nik, bueno, ni gure dut ez, lebatzan burutxu bategaz, edo rapetxun burutxu bategaz, baina hone bakizu zelan bat izen. Baina gero bakizu honek animalize perestitu zibiltzen, ezetarako berez. Baina nik bateri preguntunen zen lehengunean da, zuk labadori bako zuitzean da, bai. Da jaboiak enpletizuz eta suabiziantek eta ez da, da bakizu zeka zein edauen hori gehienak, da, ez horreni produktu naturela, bai, txarrizien grazagaz. Hori beste batzuri bezatzen zen, ez du izango nortzari, jentia moskelik pasadan zen kontukaz.
Bueno, asuntu ondo da, ni pentsen dut igual datorren urtean ingo dela beste plater bat ere, baina igual ingo da, erabilera, zuek honan, da holan, da gero, zein dago gozoan, areri permio, emon. Osa, izen berda ekilibrio egon, berda. Ez ezin da, eure bai ez zaten segira, baina guk demokratikoa gara, entre comillas, baina demokrata gara. Gero plater barriz da, baina gero ja astean zier klasikoak azazten gara. Esaten, gero bier tortilla, bier bakizu, egun gorri zeten da, pasen urtean 6 egon ziren, eta doaz hiruazten, ja, 9 urtien mungikoak. Datzo esan zieti atorko badirozta bere, eta esan doztie aurten badatu zela, baina tortillakin gutxu zela gazteak, bale, de maravilla. Da, ozta bere hiruaz ingo dire, zondo itxen dire. Esan guztizu hori, bai, etorko zela betik, permisio komoteko orduen. Gaur zenbet inguru etorri dire? Zintut esan zenion txartean behar, zen gure, 25, 26 urtik bilte. Azteko ez da txarto. Ez da txarto, bueno, egune betetu itxen da. Hemen egunien barruen 30.000 pertsona ingiru kalkuletan dela bitzela, Da, hori multiplikeu 10 egunetan, zen moten deu? Asko. Eta hemen gekuke bierra gaitxik ez duko horretan, Da apoioa pere gitxi dekuz, labazke gestiñonak egiten duz publizidade, ekaz dorrek atzakaz, da hortik eta du dirue. Da honek kostu handia deko, Osa, premizioa, jator du juezari momentzezu, trofeak. Hemen ez da trofeak ez dire enpresak eta monda ez. Eiken dire esklusivamente lehiaketarako, egun guztietan. Osa, horrek diru balio dugu. Osa, ganera kontribuzioa egiten du al PIB provincial. Da, ez dire esan gure batzuk, baina nipai esango. Hau da, fuego artifizialak lehenengo gehien ikusten da. Da bigarrena, hau. Baina hokizu, una da kal, otra da arena. Gaur goizian be umiek eukida beren leku, Eta baina umiak az gero deko, ez da bere eguenien edo goztenian, pilpile egiten du. Beste egun baten, beste gozatxuet. Da torren urtean, joan zien inguia, 5 egun umiak az bakarrik. Lehiaketatxu, baina gauza zentzilokaz, baina problemi izango da haitxe sartu guri izango direta horre. Gaur, Aitor Elizegik esan dozku, politzena dala eskuek mantxeti eta eskuek mantxetan ikizitea. Ikizitea, exactamente, hori da importantena. Datorren urtean, 5 egunekoa, ja badau patrocinadora bere, oza, dana deku, ja kontroleta, ja. Politxe izango zan? Nitzako politxe da, zehumek, nik uste antes eskuek sartu, bota ganera eta igual antzina hartute. Oza, umiak inberdeu, umian gauzak, Da, apurka-apurke izautu egitela zer da nau. Gero, etorkizun baten eurek izango direlako hau beteko dugu. Mugikoa moduen, ja beste neskatuak etorko dire, semeak. Ez, etorrin berdezue, baina zeuek atzetik egon berdire, segurtasunen moteko eta gauzak erakusteko. Kaixo, zein da gaurko menua? Entsalada eta paella. Eta ze lan sukaldatzen ari zarete hau? Atzo itxi genituen barazkiak moztuta, eta gaur geratu gara goizetik goiz. Orain jendea falta da, ja. 3:00 presto egongo dira. Lan zoazten, momentuz? Igaltzen garen. Zenbat pertsona espero dituzue Baskarian? 400 inguru. Eta... Egute behintzat. Nola egiten duzue kantitatea kalkulatzeko hainbeste jenderentzat? Ja 3. urtea da egiten dugula, osake... Iaia buruz. Eta zenbat kantitate behar da hainbeste jenderentzako? 40 kilo arroz, eta gero barazkiak, hori, hau jo egiten dugu. Batzutan motz geratzen gara, beste batzutan luze. Kantuta dantzetan, irautza pizten dikuza
zainetan. Bueno, kaixo, non gaude? Gaztegunean gaur. Bilboko gaztegunean, Bizkaiko gaztegunean. Bilboko, Bizkaiko? Bizkaiko. Azkenan, Bilboko gazte nagusian egiten da, baina, Bizkaiko gazte guztiak elkartzen gara hemen. Aurreko urteetan esan da Bilboko azalaz. Zer dela eta urteen Bizkaiko? Ikusita Bilbotik kanpoko pila jende etortzen dela, eta azkenan Bizkaiko gazteek euren sentitzen duten eguna dela, aldaketa izenean ere. Bilbon egiten da, baina Bizkaitarrena da. Eta ze gitarra daukazue prestatuta gaurko? Eguna bastante simplea, helburua delako apur bat denok elkarrekin egotea eta disfrutatzea. Orduan, ingo da poteoa goizean zehar, gero baskaria, baskaloste girotua eta apur bat elektrotxaranga astintzeko Bilboko aste nagusia gure partez, eta gero ekitaldia hemen bertan eta kontzertuak, Kaskagorriko estenatokian. Elurra rotuz gogoa izardan, txipartak geroko garren zutarri, zaztuta eske. Baskaloste girotua esan duzu, zer da baskaloste girotua? Sorpresa da, ez dakit ze izango den, pero batek jakingo du, igual galdetu beste gazteren bati eta esango dizue. Eta topatuko dugu erantzuna, ezta? Dinot, nik, espero. Eta zein da asmoa gaurko? Ze plan daukazu? Nik, disfrutatu eta gero gabaz txandaren bat egin beharko, laguntzeko edo, baina ordura arte disfrutatu. Orain ikusi zaitu hemen marka batzuk jartzen, zertan ari zara? Gero, justo Baskal aurretik egingo dugu argazki bat, kalera irudikatuz, apur bat, etorri ezin izan direnak edo espetxan daudenak gogoratzeko. Oso, ondo. Ondo pasa eta eskerrik asko. Zuei. Bueno, kaixo, zer egiten ari zarete hemen? Gazteguneko tiketak saltzen jendearen zate eta, horren hasi bada bazkaria. Eta zelan doa, zenbat saldu dira? Ez dakiz, txandan oraintxe sartu naiz eta no tengo ni idea, baina desiente, urdero 300 pertsona edo batzen gara eta ondo joango da. Aurten 300 espero dira baita? Aurten gehiago, ziur bai. Aurten ez dago kamisetarik, zer gertatu da? Kamisetarik, ate ditugu kamisetak, gorrak eta urtez berdinetan aurten zapiak. Este año estamos un poco cutres, pero bueno, eso que... Eta ernai, osea, gazteguna... Kamara! Gazteguna jartzen du hor. Txikian. Kazetariak ezak ideiarik ere. Osea, importantena da ernai, hemen. Bai, osea, propagandistikoa dena. Jaiak dira eta guztirako dago tartea, osea, que ondo. Eta gaztegunan propaganda egite. Propaganda, jaia eta ligoteo sano. Handik zatozte? Kaixo Bilbotik eta bera. Ni Beasaindik. Eta zelan Beasaindik Bizkaiko gaztegunean? Inoiz etorri gabe, eta atzo parranda ikatorri ginen, da konbentzitu indigute hona etortzeko eta hoxe. Etorri da eta berzik jenduen. Ze plan daukazue gaurko? Ni momentuz planik. Oinari aritu bat hartu. Eta gero bazkaldu. Eta gero? Parranda. Kontzertua, kontzert. Eta koban. Gau ez, giro musikatu, eta hoxe. Hasi, horrek zenbat grazi, gero ikasi, eta irabazi, mila... Nortzara zu? Hemen paia konpartxakide bat, Inigo, dut izena. Eta zertan ari zarete gaur? Gaur da Txekaldeko eguna, eta jolasak antolatzen ditugu Baskal ostean, eta hortan gabintz jolasetan.
Eta zuri zer egitea tokatu zaizu? Ba, Baskal ostean flanak jan, beraz petauta nabil. Eta zelan joan da? Ba, uste dut ez dugula froga bat irabazion dino. Beraz, ondo esan genezake. Zenbat froga daude? Ba, 5-6 froga egingo ditugu. Ez dakit ni, ez da bukatu dino. Urtero egiten duzu hau? Ba, ondela 2 edo 3 urte, atzekaldea paia sartu zenetik. Bueno, ba, animo eta baten bat irabazten duzuet. Azkerri asko. Bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zeri garoko gara. Bueno, hemen gaude, kaixo konpartzakide batekin, zertan izarete? Baskari atzekaldeko Baskaria egin deu, 3 konpartzak egin deu Baskaria, guk lehenengo platerra, baina egin dau 2. platerra, da kaskagorri egin dau postria, eharra, por cierto. Da, oin proba batzuk, gero zazpiretan dako zumba ekitaldi bat, da, bueno, eharki pasatzen. Besteik ez, eharki pasatzen. Eta jolas hauetan zer egiten ari zarete, zeintzuk dira jolasak? Jolasaria probak, ikusi zuenez, taldiak eitzen daula, ointxe bertan egin deu, urre tanke batzuk bete, hilara batin, batzuk goitikan, da gero buelta behetikan. Ur gehiago dakon taldia irabazten dau. Kaskagorrik irabazten dau, baina bueno, isat proba danak guk irabazi ditu, Zuzen dutan parte hartu dazu? Lehenengoan flanak hori, gero bolirrafo bat amenetik, gerritik heldu da kaseko botila baten sartu, da honetan, uratu. Eta jazta. Bukatu dazu. Gero zumba ingo pixkat, dantza ingo pixkat, bai. Bueno, oso ondo segit, kaixok irabazten duen, ez? Irabazten gauze, Gero ikusiko, zela bukatzen da, baina momentuz, irabazten goiat. Kaixo, hitz egin dugu ja Kaixokoekin eta Paiakoekin, eta orain Kaskagorriko konpartzakide batekin gaude, zelan doaz jolasak? Momentu zenbatak dute gauzela uste dut Kaixogaz, así que ea irabazten dugun, antza ez ontxe bertan, baina ea malkagaiuek aurrera egiten dauen gure alde. Eta zuk ikusi zaitugu ia proba guztietan parte hartzen, nola engainatu zaituzte hor egoteko? Engainatu inorrezala orkestuten eta niri toketan jatan. Eta zu animatu zara? Bai, niretan azkegi gauze askotara, ez da gainera programazioan nagoen ez Kaskagorriko taldean, tokau iten jata bai apurbet. Eta nola antolatzen duzu jolasen asunto hau? Nik ontxe bertan ez dakit oso ondo, baina entzun dutenagatik da, elkartuten garela irutxosnak antolatuteko atzekaldeko jolasak eta ekintzak eta hor aukeratuten dire jolasak ingo direnak, erazelan bat behartu bakoitzak. Bueno, oso lanean ez egiten duzu edana? Danok batera? Danok batera, nidu konpartzak gauzatuten dugunez atzekalde gunean, normalean batu bar gara gauza batzuk egin bainez kontzertu eta zenean, ez errepikatuteko eta elkartuen bar gara izateko. Eta daron artean, oso ondo. Sorte hon, eta irabazten duzuen. Eskerrik asko. I watched
so please, we gotta kill this switch. You're from the 70s. Bueno, gure sokorrista. Hei, kaixo! Hementxe landa lan ikusten zute, hementxe Bilbadon. Eta zer egite duzu? Non gaude? Ondo zerbitzatu, hementxe, hor dago Abante, Abante Bogabante. Eta sokorrista. Bai, hementxe bertzen, ze jendeak usten du hemen lehen auxilioak eta ez direla zaindu behar, baina hementxe, ebai hon barra alpide del cañón, hementxe, barraren alde honetan zaindu behar dugu jendea. Eta lankide gehiago ditugu bertatik. Javi Juera etorri da illa. Zer pasatzen? Zer moduz, Javi? Bueno, nahiko ondo, Bantzatzen nora baino beto, egia san. Bai, jendea badago ilan, baina un momentuan barran ez dago jende askorik. Ez? Ba, bueno, ondo, Bai, ondo. Bai. Nahiko txoserritzatu duzu? Bueno, baina espero dugu jende gehiago ondino, Hori da. A ber, Ainhoa etorri hona. Gaur pantailaren aurrean jarriko dugu Ainhoa Ortega. Zer modut? Oso ondo, primerak. Gaur ordenagailu aurrean ez, bezik eta barraren aurrean. Egon naiz ordenagailu aurrean Baina, bueno, badabil jendea, eta gu gustora gaude hemen hor dagon. Oso gustora. Bueno, bihar kontatuko diogu jendeari, nola egiten dan txanda bat. Hemen daukagu Aritz Petralanda lankidea Barrezka, hau grabatuen ari den bitartean. Eta, badator Aritz Petralanda. Bueno, Aritz, zenbat turno egin dituzu ya azte nagusian? Azte nagusian gutxi esan, bakarra. Egon naizen ez Amaika Telebista lanean ez diat gutxi astirik turno gehiagorik egiteko, orduan honetara beha animatu beharra, zer remedio. Bueno, orduan kamerarekin, gaur lehen prozesioan egon. Bai. Gaur aurrean eta atzean. Bueno, jarraituko dugu bertatik, Josebari ez digu esango etortzeko, baina bihar eta Joseba Iparragirre lankidea daukagu ere gurekin, danok ari gana hemen, hor dago Abanten, gaur pantailaren atzetik aurrera. Bai, gaur tokatu zaigu, ezin gintzen eskapatu, beraz, hemen gaude, dana bateko. Bai, eta hemen egon gara ordubiak arte, eta ia, Leire, bueno, badabiltza zerbitzatzen, baina harrapatuko dugu, Leire Maruri. Bate diutena, oso ondo. Hemen gaitza hor dagoen, berri hori, ia zuztuen txosnari jarri, zuk jadanik hemen turnoak egin dituzu. Bai, hau da hirugarrena. Eta bueno, badabil jendea kontzertua ikusten, espero daigun barrara gerturatzea. Zer? Espero daigula barrara gerturatzea. Bai, asko gastateko, dirutzu asko gasteko. Hori da, jarraitu zerbitzatzen, gerrik asko. A ver. Baitugulako lankide gehiago, hemen, talo, Gile, Marquez, zer moduz? Hementxe, saltzan pixkat. Bai, ez da salto tomazeuna, baina hemen, taloak egin zaitzaten, zer mozko ritmoan. Bueno, askartxo, jendea itxura jose da, eta, bueno, hemen. Bai, lagatuko zaitu dutzugu. Usue, zer moduz? Ondo, heldu berri, talo egiten ikasten. Zukaldean, baina, bueno, itxura hona dauka, A ber. Ziko ditugu hemen gure talogiak. Gabon, ondo, hemen. Zerbitzaten, zer moduz? Bueno, zuk badaukazu eskarmentua. Bai, ondo, ez gara gehiago. Gaur ez da, jendea dago, baina oindik barrara, horan... Bueno, lasai, ondo gabiltza, bai. I don't care, I love it, I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I don't care, I love it, I don't care. Kolore dun bandera jarrita zutik Ematek eta arroke jarraitu arren gertutik Donostia bordatzen aritu gara ordutik Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata Partxe bandegian jarri zegu sentia Ikanta bela zabaldura eta auzolan ari tiraka Bihotzean dara magu
Ze konpartzakoa zara? Piztia konpartza. Eta zelan gaurko ambientea betik? Ondo, momentu jende gutxi, baina oso rollo hona denon artien. Hori komentatzen da, rollo hemen konpartzakiden artean eta konpartzen artean beti berezia eta interesgarria dela, ezta? Bai, azkenean denok gatoz helburu berdinaekin ondo paseu, probetan divertidu eta bai irabazi hobeto, baina lehen da behin ondo pasa, denon artean rollo hona egin eta ze proban hartu zu parte? Hoi nien dugu padel iruden artean eta egin behar dugu beste bat, eureta bota, padele da higo, hartu kortsoa eta hartu ondun gauzat. Hemen gauz mekabuen konpartzako kidegaz, zelan ambienta metik? Hemen, jolasten ur jolasetara eta zerbait ateratzen dugun, esperientzia bat eta premioren bat edo gure txosnarako. Eta ezen izango da premioa Hori parte hartzea eta altu ustea gure txosna, altu uste. Beste urtetan parte hartu duzue, ala lehen urtea? Egon dira beste batzuk parte hartu dute, baina guk pertsonalki lehenengo aldia parte hartzen dugula. Eta ze proba izan dira interesgarrienak? Egin dugu, joan behar zinen zan pizka tipo konkiz edo alako zerbait, joan behar zinen lekuko hartu, leku batean eskegi, behar izan dugu tipo bat, padel surf horretako batean, eta hori hartu eta gero bueltatu. Releboak, alako relebo zerbait. Eta falta zaigu egitea kanoa. Eta zein da ekipoa? Presentatu eguzu ekipoa. Ditugu Argentinako bi kide, Fede eta Agustin. Oier, Ramos, Josu gure veteranoa eta ne Asier. Berak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu gure gara eta askaritzak unamarrak. Berak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu gure gara eta batu ditugu indarrak. Zelan ambienta metik? Ikusi dezakezu, kriston giroa dago, konpartza pila bat gerturatu dira, eta egia esan gozada bat da beraiek hemen disfrutatzen ikustea. Egitarauan dauz ekintza serioagoak, baina hau ez deko serio pintan dirik, ez da? Serio bada, nahiz eta ez iruditu, baina egia esan kriston rollo hona dago, eta ikusi dezakezu. Zein esan da, ez dakit, probarik edo jokorik eta barregarriena edo interesgarriena? Justo zubia azpian jarri dituzte soka batzuk, eta horre hartu behar dituzte olako baliza batzuk eta saiatu behar dira horre padel taulen gainean, bata bestean gainean dorre bat eginez engantzatzen, eta hor, kriston ostia pila ditutu. Ni esaten ez zala serioa, baina bere komplikada, bere gauza deko, ez da? Eta estrategia ona behar da, espentza. Orokorrean nik uste oso balorazio positiboa egiten dugula, pila bat disfrutatu dugu, aukera izan dugu espazio desberdinak bizitatzeko, oraintxe bertan adibidez ardo dastaketa baten egon gara, eta askotan bizitatzen ez ditugun lekuak bizitatzeko eta egoteko aukera izan dugu, eta hortaz oso momentu politak eta bereziak bizitatzeko aukera izan dugu.
Bai, erabat ados nago anerekin, nik uste dut gainera jendearen parte hartzea eta izan dela oso polita. Eta, gainera gu oso maitatuak sentitu gara denbora guztian, oitzen zaigu jendea eta animo pilo ematen dizkigu, batez ere beroa egiten duenean. Eta, jendeak galdetzen digu atseginez, ia nekatuta gauden, ez dakiz zer, orduan, benetan oso hunkigarria da. Eta behar bada, penarik handiena da, hurbiltzen zaizula jendea eta batzutan gogo handiz hitz egiteko eta horrela, baina ez daukagu aukerarik ez da lagunekin hitz egiteko eta orduan hori da igual parterik zaiena, baina benetan nik eskertu nahi dut Bilboko jendeak eta Bilbokoa ez danak, baina hurbildu dan jende guztia eta gian batzuk gelditu dira argazkirako gogoz eta holan, baina egia da, ez dagoela denborarik jende guztiarekin argazki ateratzeko eta egoteko, baina ikaragarria da, ikaragarria. Niretzako momenturik bereziena zalantza barik, zupin momentua izan zen, Arriaga balkoian, brutala izan zen, batez ere nire konpartzakideekin konpartitu izan nuela den sensazioa dudalako eta beraiekin gozatzen nuelako. Ari ginenean prestatzen aste nagusia denbora guztian esaten zuten, eta bikornioarekin kontuz, bikornioa tal, justo balkoira atera nintzen, eta bikornioa iaia jun egin zen, jauze egin zitzaidan, eta hori, orduan, kuriosa izan zen, zinegotziak hartu zuen airean, eta horreri esker hemen dauka bikornioa. Bai. Ez hori, garrian orain akrostikoak ikusten egon gara, horrek dira poema berezi batzuk, eta gaur izan da horren berri izan duan lehenengo momentua. Eta gero txikigunea ere zentzeko aukera izan genuen, batzuk galdetzen zidaten, goratzen zuke aste nagusia txikia zinenean eta zer nolako ekintzak zeuden eta egia esan ez daukaz zer ikusirik orain dagoenarekin, gaur egune horre abaten partean edo Doña Casilako partean dagoen txikigunea erraldoia da, ekintzak pila bat daude eta benetan batu egin horrekin. Hori izan da egunerokoa, talde batetik bestera, beti korrika, baina nahiko ongi eraman dugu. Nik egia esan, aste bitartean aukin hola egun bat bajoitzoakin edo nekea gehiago nabariagoa zela, abisatuta nengoen, aurreko txupinerek esan zidaten, beti egoten da hori erdian, aste erdian egun bat, beti indarrek bera egiten duten eguna, baina berehala buelta eman genion, eta orain indartu eta gogotu dira azken nagusiari bukaera emateko penaz, baina eman barko diogu bukaera. Niretzat agian izan zen bero gehien egin zuen egunean, azkelenean, arratzalde partean egia da, momentu batean pentsatzen zela, izan zen aitzona baten barrura eta ez nahiz aterako hemendik eta hori, baina berdin ere ez, pik bat utzi ziraten, sartzen txarna baten barrura, hartu genuen ur pizka bat, atzelen pizka bat, eta berriro indarrak berreskuratu genituen. Orduan hori bai, oso zera, eta batzutan goizan ere, altzatzen zaren ez, orain 12 ordu, izango dut indarrak, baina gero etortzen zara eta indarra badoa horrekin batera. Bai, azan zoragarri, kriston platxerra izan da banaldinekin aztea bizitzea, eta horrela, Bai, berdina ez, ineste zina badirudi ere, gu ez ginen ezagutzen aurretik, eta benetan uste dut hemendik aurrera lagun min bat daukadala, gainera elkarrekin bizi izan dugu segurazki bizitzako unerik unkigarrinetako bat, beraz, astu ezina izango da guretzat. Falta zaigu egun bat eta dolua pasatu beharko dugu gero astelen eta aste artean eta hori, baina beti lagun. Aste nagusia amaitzen doan honetan, konpartsen eguna ospatu da gaur. Urtero moduan, konpartsa bakoitzak, konpartsakide guztiak batu eta txosnetan bazkariak egin dituzte. Batzuk goizago aritu dira, eta beste batzuk arratsaldeko lehen minutuak ukitzen hasi dute haien jatordua.
Janostean, arratsaldeko 5:00 aldera Baskaritik altxatu eta denak Arriagako plazan bildu dira. Bertan, taldeka banatu eta konpartsen arteko urteroko olinpiadak egin dituzte. Konpartsero taldez gain, jai batzordearen taldea ere izan da olinpiadetan parte hartzen. Talde honetan, jai batzordeko kidez gain, pregoilariak eta txupinerak ere hartu dute parte. Jende mordoa bildu da bertan, eta guk partaide batzuekin egoteko aukera izan dugu. Gaurkoan, Arriaga plazan argi gelditu da herritik eta herriarentzako jai herrikoiak nagusi direla gure kaleetan. Bueno, gaur egunea hasi da konpartza Baskari hasi da be, ezta? Bai, bueno, txupina gazazten da egunero, baten batek ondinoko ez daki gau pasatan ibiltzen dalako, baina goizeko 10:00 gabiz martxan. Bai, izan dugu Baskari interkonpartza eta bain konpartzen arteko herrikirolak, hau ez da kasualidadea, itxura hau. Jai batzordeko parte hartzen ikusi zaitxuegu, ez da? Bai, indau eskonteu baina trampa desentetxo indogu, ez daki konturatuko zian, igual ez dauzku deskalifikau, ikusiko gu. Beste konpartza be, kompetizio hutsan dabiz danak batera euren trofeotxue lortzeko. Bai, bueno, ez daki trofeotxua, kompetizioa, egia da, politena dela, elkartzen garela guztio, saiatzen gara ja astean dekogun erritmo honekin zapatura indar ziosega zeltzen, da baten bateko ondinoko serio hartuten dau, baina ez dia gehiengoak. Da, jende asko batzen dauen ekitaldi bat dala esan dezakegu, ez da? Bai, da pilo bat jende etorten da montaten dugun espektakulo sasi lamentablea ikusten egia zen oso divertigarria da, parte hartzeko eta ikusteko bai. Ja gitzi falta da, garko gaua, bihar erromerie eta ja Marijaia erre egiten dazko. Bai, ja, kasi penagaz, baina pentsa inbidana da, aprobetxa inbidala, dana topera, zepestela datorren urtera arte ez teko gugea, basik. Dana kalera, parte hartzera, da gogoratu gaur erredana, baina bihar Marijaia erre artean ondinoko jai asko geratuten dela. Eta gero bakarri lotzen da, datorren urteko atzera kontue hastea. Atzera kontue, preparatiboak, lanak, baina bueno, momentuz pentsako dugu erreketa arte dana emon eta gero negar pixkat. Zirrik asko. Balko erdoilu bat Masaiak gurutzatuz Iragana ospatuz Jaizeia maitza aldera deko guz ez da, baina asko da bitzeko ondino. Oaindik beste pare bat egun falta dira eta oaindik indarra daude. Reserbaten azken egunetarako, azken txupine hori aguantetako? Bueno, bai, ni nahi edo ez nahi, aurrela egon beharko du, zer hankadoka izorratuta, bestela gaur egon parte hartzen sokatiran, baina gaur ezin izango da. No, baina beste modu baten parte hartzen da, hemen bomboa da. Bomboa joko du animatzeko konpartzakideak eta bueno, horrela egon behar, trago bat beste eta gero kalejira txiki bat konpartzarekin. Polita da, hainbeste jente biltzea, konpartza biltzea eta jolasten egotea giroa sortuz, ezta? Bai, hau da jai herrikoiak, osea, konpartza guztiak hemen egotea, parte hartzea, jendea ikusten, eta giro hau da pozgarria. Itxaropen izpi bat galere ez da. Ja, eguna Baskaritik hasi dozu gaur, ezta? Bai, normalean konpartzeroak beti parte hartzen dugu gastronomikoan eta gaur konpartzakidon eguna izan da, geratu gara Baskaltzeko eta gero herrikiroletan gaude. Show aputxu bet, ezta, herrikiroletan? Bai, herrikiroletan da batez ere, gure artean ere bai, pizkat harremana indartzeko eta barre egiteko, ondo pasatzeko eta gozatzeko. Paiak irabaziko deu? Paiak normalean
Nira esan dut, jende asko mugitzen du eta jendea parte hartzen du eta ondo pasatzen dugu, eta normalean sokatiran ibiltzen gara nahiko fin, baina bueno, aurten auskalo. Jente asko biltzen da, eta polita da jendea konpartsak ikustera etortea, ez da? Bai, guretzako larunbata da egun nahiko berezia, ze batez ere egon gara montajean eta aste osoan ere batxandak egiten, lanean parranda egiten eta ja geratzen direnean bi egun, egitea egun dago ere guztiok elkarrekin oso ondo dago. Itzalita Daia berandu omen da Astebete parrandan igaro ostean, konpartxetako kideek badituzte oraindik indarrak festan jarraitzeko, eta aste nagusiari behar bezalako azken egunak emateko.